azken urte hauetan Nafarroan egin diren mobilizazio hori esker, eta nolabait jendarte hori kalera atera delako UPNren politikak eta UPNren proiektu politikoa salatzeko. Ez da kasualitate bat izan, atzo gertatu zena, eta bestaldetik ere esan beharko dugu, batzuentzat maniobra bat izan daitekela, edo gutxienez maniobra bat egin nahi dutela, nolabait erregimena mantentzeko, erregimenari beste aukera bat emateko, eta batez ere erregimen horrek izan duen ezaugarri bat berriro berpizteko edo egiteko, eta da PSN eta UPN arteko paktuak berriro egin ahal izateko. Uste dugulako hori dela maniobraren helburu bat, baina esan beharko duguna da ere maniobra hori berandu iristen dela.